Aekako lagunak joan zaizkigu, eta haitu itea. Azido eta hiela uroniko gehago. Eta leku berean eseri dira, urrengo bi gonbidatuak, eta beraiek dira, batetik Alexander Padilla, eta bestetik Iban García, arratsaldeon. Gaixo Euskal Herria eguerdion! Zeitfest gaztea jaialdia, ez da ulertzen, bi lagun hauek beka zapaldu gabe. Mira, oiek egin komentatzen ointxe bertan, laugarren edizioa, ne horrek urten nintzen baina bestetan, beti bukatu izan du Iban Garziak eta biok, gaua elkarrekin. Bai, azken finien Zeitfest oso festival politxe da, enterteren garrexe da, jenientzako, eskola erresentzako, kanpotik etortzen jentientzako, baino nik usteet baita ere kartelien hemendik aurra jarri beharko lukebela, apartatu txiki bat, ezta? Fijo egean antzako, gu hemen gure lekue badaukegun antzako. Zeitfesta guk inaugurau genulako, eta egunen baten bukatzen lima da, espero etezela ez, guk itxiko deurako. Hau da, zure helburua da zilarrezko txartel moduko bat sortzea Zeitfestek, zuri hori emateko eta horrekin edozer egiteko gaitasuna izateko, ez da? Edo urrengo urteko irekira gure esku izatea. Pregoia botatzen. Hori da. Txupinazoa. Hemendik pregoia bota nahi deu. Bai, pregoia bota nahi deu. Pregoneras. Bello reparaz, pregoia datorren urtien, Alexander Padilla eta Iban Garziak. Oso ondo. Pausuz, pregoia momentuz ez, baina ez Zeitfest gaztean pixua izango duen tarte izango da, gazteako setean gaur martxan jarriko dugun lehendabiziko San Bingo musikala, Zeitfest gaztearen markonen barruan. Eta berak eramango du bingo hori, bera da Alexander Padilla, eta ikusten duzue ja, zeirrati bidez entzungai guai dago, baina iruditan ikusten baduzue, ja Padi jantzita dago okasiorako. Mila etorri naiz ja, bingero modun, pixat urturi nago, bakizu beti olako gauzak iristen dianean, bi ordu lehenago edo ja orduritzen hasten naizela. Eta, bueno, oso kontentu nago. Larogeita marte mazo hauzkau prestauta. Padi, barkau, baina eske bingo musikatuk sortu do, momentuz, gure saiok baino ezakit... Interes gehiago, bai. Jende gertu nahi Jeloskorra idie jartzen, Itzala egiten zabeza. Eskerrik asko, Andrea Maitia, presio gehiago jartzen. Fitxak edo tabla, nola, kartoien esketorri. Esan biherra dau, andra batzuk etorri diala, eguardeko 12etan. Andra ez, gazte ziren, maite, ez zutxegitan. Barkatu. Gazte batzuk etorri, ez? Gaztiak etorri. Zatera, nun erosi aldia kartoiak eta esan dut zeutx. Lasai. Erosin berdie! Goazen dago azaltzera, lehendabizi, zer da bingo musikal bat, Padi, eta nola parte hartu dezakegu bingo horretan? Begira, bingo musikal bada azkenian, bingora jolastuko bagenu bezala, baina zenbakiak esan beharrian kantuak entzungo ditugu. Gaztean entzuten dian, edo entzun izan dian, 80 temazo. Zerakizu bingo baten? 80. Ba, hoi ez dago, baina Merina Gris badago. Eta zuek pentsatu, hor dago, adibidez, dago Lady Gaga, dago Berri Txarrak. Berritxarrak. Bulego. Ikusi arte. Ama ikusi arte. Bulego. Kantu. Egan. Ai, hori ez. A ber, baina Bulego kontzure herriko hieta. Ez que bizket deskonatu dauten hau. Gauza da guk. Ez goazen markatu, Padi, baina goazen azaltzera, Ibanen deskonexioa hain fuertea da, sorotan belea hasi dela. Ez da kanta zen, orantxe daztu egin dut. Kanta entzun dugu hasieran, eta uste zuen Badialen kanta bat zela. A ber, justifiko parte gauz bat. Hortxe dago Ibanen deskonexioa. Ni gaur etorri naiz bizket patxuru. Zeitfestea. Ze atzo afaldu nun pokebol bat, duela 2 egunekue. Eta zeuken atune eta zeuken izokina. Ze pasatzea duela 2 eguneko izokina eta atune gaina daude ingabe. Claro. Gordinik, bai. Gordinik, orduen nire tripak daude bizket... Atzo esan ziguten... Nire amak ez daki. Baina, beraz eraukan hemen, beraz eraukan. Osa, denborazko bat. Hemen dauket ure... Ura misterioakin. Bai, ura misterioakin. Atzo esan ziguten Bekeko komunetan gauza gertatzen zirela. Gaur gertatuko dira. Ikusten dugu Ibanen kasuan gaur aurten bai gertatuko dela. Bekeko komunek. Eta parkinak baita, nahi zantziaten parkinean. Eta komunetan gauza gertatzen dira. Bueno, Padi, zurera itzuliz, bingoa, azaldu ezagun hau. Azkar, lauetatik aurrea guk kartoiak banatuko ditugu. Kartoiek doakoak dira. Gutzako gorde, Zuentzako ere badaude, eta orduan, 80 abesti daude, abesti bakoitza kantu bati asoziatua. Orduan, zenbaki bati asoziatua. Entzuten balen batean derrepente Merina Grisen ardilatzen herrian, horrek igual izango du 26. zenbakia. Kartoi horretan 26 zenbakia balen baukaztu, besti gabe, markatu eta listo. Sariak daude linea eta bingoa abesten duten entzat. Nola abesten da linea, Iban? Linea! Eta nola ospatzen da bingo bat? Bingo! Begira,
oraintxe bertan Carla Sofia Gascon bera ere txuntxitu duzu bingo esanez. Eta esango da gauz bat, kartoia kontatuta daude. Bai, 380 daude. Hemen 318, hemen 318, 600 eta 40. Bai, baino, bi partida dira. Bat 5 eta 4 aurrea, kartoi horia, eta 6 eta 4 aurrea, kartoi arroxa. Ezberdintasuna ere mataka, padi. Kartoi igualak dira, baino Vale. kolore ezberdina. Vale. Baino partida bat izango da denek horiekin eta bestea arroxa. Vale, bingoa? Ez da premixo nausixaua hori Ez. txentokatzen, ez ez. Ze permiso daude, nina jakin hori. A ber, mertxana eta hori, ez? Mertxan ofiziala, Zeitfesteko mertxana. Kriston suadera guapok taula. Oso guapo, Bai, eta bai. urrengo urteako Zeitfesteako sarrerak ere, Ai, ama. behar bada egongo dira. Ernest, oraintxe bertan guk ere egingo dugu beste lehiaketa bat, Bai. zedena ez da hemen bingoa izango, guk ere Bai, hemen egingo dugu setean beste lehiaketa bat, eta mertxa banatuko dugu eta beste 1000 ezusteko, beraz hemen publiko bezala dugun jendeak ere parte hartu dezake urrengo minutu hauetan. Galdetu nahi nizuen, osea, bingoa eta parranda Bai. oso ondo, baina ze kontzertu ikusi nahi zuen. Nik nahi dut ikusi asko Isabel Ayun, como una potra salvaje que en el oleaje no pierde el sentido. Hori ikusten ere bingoakin batea dala, maitia. Anda la ley. Bueno, bazatituko gabitan, gaina Isabel Ayun oso nere fana da. Ah, bai? Eta esan zin etortzeko Oso ikustea. jatorra, hemen Hortxe egonda eukideu. eserita, Hemen onda Hortxe baina, egonda. ja decía yo. Kriston maja. Eta Sune, Zunen ere bingoakin batea da. Ni flipatzen nago ala ere. arroa dago kantauri. Oraintxe jarriko dugu kanta hori, Bera, kantauri nere bingoan dago. Ni ala ere flipatzen nago ze padiren bingoa da, eta nik ez daukat garbi padik zer egin behar duen bingoan. Ze esan duzu kartoia daudela, baina zuzertza daude hor, egonean gero eserita ez ere egin gabe. Nik showa montatuko etor, Oizeder Maiorekin batea, Oizeder Maiongo da, DJ lanetan musika jartzen, eta niongo naiz, jende artean, MC, maestro de ceremonia. Hoi da. Gustatzen zaizu? Hombre, hola trajiakin dator. Eta gaina, sarituko dugu baita jende animatua. Hau Vale. da, dantzatzen eta abesten daun jendiak, Vale. sari ere izango du. Osea, pizkat zirko inbia da, edo... Zuzertan, Bakoitzaren moduan. animatuta etorri bartzeate, eta ikusten bale ma norbait, pozik daula, eta kantatzeko eta pasarero batiteko Crazy Love entzuten danean. Nik bakarrik esango dut, zuen lehendabiziko San Bingo musikalean Tolosan jan izan nintzen, Bai. eta segituan hemen egongo den Ainhoa Vitoriak formula abierta dantzatu zuela. Bai, entzun Beraz, jeno. hemen edozer gertaliteke San Bingo Gaina, musikalean. atxaletu bostetan da, no? Atxaleko bostetatik Bueno. zazpita, gero denok zea maizea. Claro. Baino bostetatik zazpita, Pues horra hongo gaia, gustoa, Ba, zure ez pozik. maitia. Claro. Hori, bueno, Alexander Padilla, Iban García, eskerrik asko. Bingoa izango da 5 eta 4 Bai. zalantzarik gabe hemen izango gara. Vale. Eta Iban, zurekin egongo Bai, gara, ni- ordu txikietar arte. Ba, goiztoko 6 zazpirak hartu zutamen ibiliko gara. Fenomeno. Así que ikusiko gea. Iban García, Hala! Alexander Padilla, eskerrik asko. Ondo segi, bikote. Mua.